izan, errepide edo bide bazterretan. Maitatu dezagun txirrindularitza, pedalei eragin gure bihotzetan. Telebista errati egunkarietan, edo Euskadiko edo zeintxokotan. Jarraituko zaitut edo zeintokitan, mundu zabaleko errepideetan. Gure taldea aurrera doa. Go, go, go! Adiskidetasun eta talde lana, maite dugu praktikatzen dugu. Kirol honekin bat gure balioak, zerotik esitako ametsura. Egi bihurtu da oraingo honetan, esfortzua eta lana bateratuz. Gora egitea beti gure helburu, gure taldea aurrera doa. Go, go, go! Gora!